Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur iraiak 14, osteguna, bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Jasone Mitxeltorena, Etxalar Usazaleen kidea da Jasone, eta iraiaren 24an, Lizarietan ospatuko dute usotegien tradizioaren besta, eta horren inguruan kontatuko digu zertan datzan usotegien harrapaketa hori, eta baita besta egun horretan egingo duten programazioa edo egitaragua. Eta bestetik Katxalin Barber, Nafarroko nekazal produktu ekologikoen kontseiluko kidea da, komunikazio arduraduna zehazki, eta iraiaren 15-etik 17 Noaingo Zentzumenen parkean antolatu duten Nafarroako 8. azoka ekologikoaren inguruan hitz egingo digu, eta programak dituen zenbait bitxikeri, bai antzerkiak, bai DJak, bai emanaldiak, dastaketak eta barrekoak egonen dira, eta horren inguruan hitz eginen dugu, baina beti bezala guazen lehenengo betiko dukiarekin. Guazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1877an, Karl Marxen Kapitala liburuaren lehenengo liburukia kaleratu zen. Urte batzuk geroago, 1917an, Errusia ofizialki errepublika bihurtu zen, Errusiar inperioa desegin eta gero. Egun berean, baina 1923an, Miguel Primo de Rivera Espainiako diktadore bilakatu zen. Eta bukatzeko 2003an Estonia Europar Batasunean sartzeko erreferendumak aurrera egiten du. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Esparzak bat egin du PPk eta Voxek Sánchezen gobernuaren aurka egindako diskurtso oldarkorrarekin. UPNko buruak babestu egin ditu Feijóorekin bildu ostean Aznarrek exekutiboaren aurka bultzatutako manifestazioak. Investidurarako babes erregionalista berretsi du. Ez du argitu Madrilen eta Bartzelonan deitutako mobilizazioetara joango den. Argazki nagusian Daniel Igarondoren Derna hiria geratu den estatua. Daniel izenburuak Libian suntsipena ereiten du. Hildakoen kopurua 7.000 ingurukoa da eta 30.000 desplazatu baino gehiago daude. Eskuineko berrietan, batetik, Osasunak bronkiolitisaren aurkako txertoa jarriko die 1.300 numeri. Gastroenteritis kasuen gorakada detektatu da. Bestetik, Nafarroako Volkswagenek bere gain hartu ditu itxierako eta aldi baterako lan erregulazioari uko egiteko 4 egunak. Jarraian, gobernuak bizi kalitateari lotutako marka nafar baten aldeko apustua egiten du. Beste berrian, txingorrekaitzak Zintroinigo, Koreia eta Fiteroko 1000 hektarea kaltetzen ditu. Argazki txikian, San Jorgeko herritarrek manifestazioa egin dute biribilguneari konponbidea eskatzeko. Politikan, UPNek komun publikoak zuzendu eta instalatuko ditu San Fermin txikiko jaietan. Goiko berrietan, bestak, jaigiroko kanpaiotxa Altsasun. Bestetik, Suziria lasterketara zizur nagusian. Bukatzeko, Herriberrik 7 eguneko dibertsioa irekitzen du. Diario de Navarrako titular nagusian, oposizioak foru gobernuari eskatzen dio aurrez aurreko arreta berreskuratzeko. Gobernuko lehendakari ordeak ziurtatzen du izapideak erraztuko direla eta sarbidea hobetuko dela. Behan, Esparza eta Feijóo, amnistia Espainiari xantaia egitea da. UPNeko eta PPko presidenteek bilera egin zuten atzo, investidura saioari begira. Jarraian, txingorrak kaltetutako zonaldeak ez dira katastrofikoak izango. Nafarroako gobernuak dio, Zintroinigon, Koreian eta Fiteron ez direla baldintzak betetzen. Alboan, bullyinga duten aurrek nahasmendu mentalak izateko arrisku handiagoa dute. Nortasunekoak, obsesioak eta antsietatea dira biktimengan eragin ohikoenak. Bukatzeko argazki nagusian, Nafarroako ikasleak Santo Domingo Elizako organoaren ondoan daude. Ikasle nafarrek 100 urteko instrumentu bati eskainitako zikloa ireki dute. Garako titularrean, EH Bilduk bidegi auzia errekurritu du eta fiskaltzak eskatutako txostena eskatu du. Alderdi independentistak atzo iragarri zuen helegitea aurkeztuko duela AP bat autobideko obretan diru publikoa bide gabe erabiltzeagatik eta dokumentuak faltsutzeagatik jarritako kereietako baten aurka. Behan, 9 hautagaitza 3 eserlekutarako Ipar Euskal Herrian. Jarraian, Border Leienek bermerik gabeko itun berde handi baten aurka ligatzen du bere ondarea.
Eskuinean Urkullu legealdiko politika orokorreko azken osoko bilkuraren aurrean. Argazki nagusian, atzo ikasturte hasieran EHU Gasteizen. Alde batetik Eba Ferreira EHUko errektorea eta Iñigo Urkullu lehendakaria agurtzen. Aurrean sindikatuak letren fakultatearen atarian bildutako pankartekin. Titularrean, ordezkapenei buruzko gatazkak ikasturte hasiera markatzen du EHUn. Eskuinean, Kim Jong-unek babesa bermatuko dio Putini Siberiako goi bileraren ostean. Bukatzeko Aitos Lagunas historialari eta kazetariak dio futbolak jendearen eskubideak hobetzeko balio dezakela. Berrian, berri nagusian, Euskararen hurrengo geltokia Europa. Europako Batasuneko Kontseiluak heldu den asteartean erabakiko du Euskara, katalana eta galegoa hizkuntza ofizial izendatu ala ez. Estatu batzuk uzkur agertu dira eskaerarekin. Argazki nagusian Gasteiz Iñigo Urkullu lehendakaria, Eba Ferreira EHUko errektorea eta Jokin Bildarratz hezkuntza sailburua atzo. Bestaldean sindikatuen protesta. Titularrean protesta EHUren ikasturte hasieran. Ordezkoek unibertsitate publikoan duten egoera salatu dute sindikatuek. Lanaldi partzialeko kontratuak eskaini dizkiete eta 800 euroko soldatak. Beko berrietan ezkerrean, urriaren batean hasiko da Bizkaiko bertsolari txapelketako bigarren fasea, eta abenduaren 16an izango da finala. Bestetik, Ukraina, Serbia eta Moldavia Europako Batasunean onartzeko eskatu du von der Leyenek. Kulturan, Irati Irizar Alvarezek irabazi du Igartza saria, Ilargi kutsadura novela proiektuarekin. Bukatzeko, hasi da Frantziako Senaturako lehia Ipar Euskal Herrian aurkeztutako 8 zerrenden artean. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, gaur hasiko da emusikadas jaialdia. Irailaren 17 bitartean, emakumeak erdigunean, askotariko proposamen artistikoez gozatzeko aukera eskainiko du jaialdiak zentralen. 2 egun besterik ez dira falta emakumeen eta disidenteak diren pertsonen presentzia artistikoa eta diskurtso eraldatzaileak erdigunean jartzeko. Ostegunean hasiko da emusikadas jaialdia eta igandea bitartean, 17 arte, aniztasuna eta aniztasun musikala ere eskainiko dute zentralen. Indie, rocka, trapa eta folka eta askotariko emanaldiak, kontzertuak, dantza, bertsolaritza edota DJ setak aurki daitezke. Beste berrian, gizartean, justizian eta legean izandako aldaketa nabarmendu du mugimendu feministak. 2016ko Sanferminetan izandako talde bortxaketako erasotzaile bati zigorra jaistearen albistearekin lotura hitz egin du Iratxe Alvarezek Euskal Herria Irratian. Ez genuke ahaztu behar kasu horrek ekarri dituen aldaketa guztiak. Bukatzeko, Bermutean zikloak Iruñeko auzoak musikaz girotu ditu asteburuetan. Irailaren 16tik urriaren 8ra, aire zabaleko musika emanaldiak eskainiko dira larunbata eta igandean, 12ak eta 4denetan eta ordu batak terdietan. Programazioari dagokionez askotariko musika estiloak aurki daitezke, pop rocketik folkera. Emanaldien artean disko jartzaileak, abeslariak, tokiko musika, fanfarreak edo abesbatzak egongo dira besteak beste. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Jasone Micheltorena daukagu gurekin, Etxalarko Usazalen kidea. Eta aurtengo irailaren 24an Lizarietan ospatuko da usategitako tradizioan besta, urtero bezala. Eta honen harina Jasonek tradizioaren nondik norakoak eta egun horretan duten egitarauak kontatuko digu. Arratsaldeon, Jasone, eta ongi etorri. Aupa, arratsaldeon. Zertan datza tradizioa, usategien tradizio hau? Bueno, Etxalar usoen iraganbidea da, berezko iraganbidea, eta usoa bide hortan harrapatzeko teknika bat da, hemen usategitan egiten dena, aitzaintzinakoa, eta seguraski lehen toki haunitzetan egiten bazen ere, orain galdu da, eta beraz Etxalarkoa da mantentzen den toki bakanetakoa. Eta ze material erabiltzen dira usoen harrapaketa hau egiteko? Material printzipala edo sareak dire, zuhaitzen artean
bai zuhaitzeri lotuak diren mekanismo batzutatik edo zuzenki horretarako jarritako zutabe batzuetan lotzen dire sokak, eta horiek zutik egoteko eta usoa datorrenean ixteko mekanismo zehatz batzuk dituzte. Sare tokia erraten diogu, sareak dauden eremu horreri, mendilepoa da, sareak kokatzen diren tokia. 6 sare ditugu Etxalarren. Eta gero, lepo hortara usoa bideratzeko, edo, berez, usoaren iragan bidea da lepo hori, minon, sareetara bideratzeko usoak, mendiak berez egiten duen kanal baten inguruen, abatak erraten ditugun toki batzuk daude, ez? Altueran jarriak, inguruko zuhaitzen gainetik ikusi ahal izateko guk usoa, eta 8 abata daude, bat lurrean eta gainerakoak alturan. Eta abata horiek dire, idea bat egiteko, dorre batzuk, gaur egun burnezkoak dire, burniz eginak, garai batean egurrezkoak, badugu horietan nagusia dena, trepa erraten dioguna, harrizko dorre bat da, eta horien gainean egoten gara abatariak, eta izaten ditugu bi lantresna, tokian arabera. Batzuk txatarra daukate, hori da, makil bat, oial zuri bat lotua duena, eta astindu behar da, garrasiten den bitartean, usoa izitzeko. Izan daiteke bidea mozteko, izan daiteke bulkatzeko. Eta ero, makilak, hau da, segurazki usategitako tresnarik ezagunena, badire abatari batzuk, makilak botatzen dituztenak, usoen harraparia nitxura eginez, usoa beldurtzeko bere hegaldia apaltzeko. Miru edo kabria edo olako harraparien antza hartzen dute makila hauek airean botatzen direnean, usoa pentsatzen du arriskuan dela, eta harrapari horiek azpitik erasotzen dutenez, bere estrategia da apaltzea. Lurraren kontra aldik eta gehien apaltzea bere hegaldia, eta hori bilatzen dugu, saretara sartu daitzi. Noiz sortu zen tradizio hau edo nork sortu zuen? Ez dakigu noizkoa den, historia idatziari dagokionez, 1300 eta 1978 urtekoa da lehenengo testigantza edo lekukotasun idatzia, orduan, geroztik bederen badela erraten dugu. Beti, idatzi baino lehen ere segurazki izan entzen noski, eta ondairaren bat bada, horreagan jaso dena, teknika hau nondik nora sortu zen, omentzen hartzai bat mendian hartaldia zaindu ze aspertu ezaguna, eta ohartu zena harriak botatzerakun usoak hegaldia apaltzen zuela, eta hortik hasia omen da teknika hau. Eta, erranen du, libururen batean irakurri dutela, historia aurrean eiza eta arrantza hasi zirenean, posible dela, garai hartan izana teknika bezala diote, hegaztien hegaldia nola apaldu eta izartan harrapatzeko ideia edo. Imaginatzen dut urteetan zehar teknika hori edo egiteko modu hori aldatu dela, ez? Segurazki bai, testigantza idatzietan edo agertzen denatik, teknika ikusita gaiak naturalak direla, ez? Mendian bertan itzen aldirenak eta erranten alda gutxi aldatu dela, lantresnak adibidez, segurazki gutxi eraldatu direla, eta oinarrian teknika bera ere mantentzen dela aspalditikan, ez? Horrek erran nahi du, eraginkorra dela. Horregatik segurazki iraunduela edo mantenduela hainbertze denboraz. Gero, noski berrikuntzak beti izan dire, lehen aipatu eta batak lehen egurrezkoak zirela, orain burnizkoak, saren disparoak edo sareak botatzeko mekanismo horiek ere haunitz hobetu dire, baditugu gordetzen dire lehenoko mekanismo zarrak, non aldiro imertzen lan handia, sareak bota aldiro gero berriz hori plantan ezartzeko, orain berehala egiten da. Olako hobekuntza batzuk izan dire, oinarrian teknika segurazki asmatu zutenan antzekoa da. Ze urte sasoian izaten da udazkenean, normalen? Bai, usoan iragaitea udazkenean gertatzen da, eta hemen usategiak baimena dugu gure jarduan erantzat, urrian batetik eta azaroan 20ra.
Gero, bueno, beranduzigo hasi edo lehenago bukatu edo berandugo bukatu edo hor malgutasun bat bada pixka gure esku edo aroari begira edo batzutan ja lanerako taldea biltzen dugun edo horren arabera ere dependitzen du, baina berez urrian batetik hasten gara. Zenbat pertsona zaudete Etxalarko usazaleen elkarte horretan? Elkartean gira 7 lagun, iaz osatu genuen elkartea eta 7 lagun gara, pixkote elkartearen jarduera hori eramateko edo. Gero, usategitan lanerako, 12 lagun gutxienez behar gera lehen errandudan, sareak hartzeko, abatak betetzeko eta makilak, botatzen diren makilak biltzeko. Orduan, 12 lagun gutxinez behar gera hori martxan izateko. Eta horrez gain, erran behar dugu, jende gehiore behar dela, adibidez. Abata bat betetzeko, goizean posible da gazte bat egotea, baina gero arratsaldean lanera joan behar du. Orduan, abata hori 2 lagunen artin betetzen dugu. Edo saretokian usoa honitz baden egunin, ez da aski botatzea, sarea lurrera botatzea, uso ateri bar da saretik, berriz ere martxan jarri bar da goiti sarea, eta orduan jende gehiago behar izaten da, eta, normalki usoa dabilen egunetan edo, biltzen da laguntzera herritik etortzen da jende gehiago. Eta zenbat denbora irauten du prozesu horrek, harrapaketa horrek? Usoan iragaitea hain irregularra izan eta zaila da galdera hori erantzutea, erran nahi baita. Batzutan, argi hastean jartzen ditugu sareak. Eta batzutan berehala hasten da, ikusten dugu usoa badatorrela eta hasten gara berehala lanean. Eta badire egunak edo etengabe badatorren auzoa. Orduan gertatzen alda, etengabe lanean ari garena, eta nik horre ez ditut urtea honitz, bino daramatzaten urte horietan ikusi dut, goizean hasi eta arratsaldeko 5-6 arte usoa badabilela. Ez du erran nahi, etengabe, eten alda gutxixigo edo maizago, bino hori guk izautu dugu, egun osoko pasa. Haitz urriak dire, alare, eta azken urteetan egun ohikoenak dire, goizean pasa hasitzea, gero gelditu, gero bi hegazti mota ibiltzen dire, usoa eta txoloma. Eta txoloma erraxago da arratsaldean azken orduan ere oraindik ibiltzea, eta batzutan nahaste etortzen dire, usoa eta txoloma, orduan posible da egun osoan luzatzea, baina nahi ez usoak goizetan bakarrik izaten du bere iraganaldia. Beti lizarietan egin da edo lekuz aldatu duzue? Usategieta kokatuaren Jarmendi mendian eta Elutsa izeneko lepoan da saretokia, eta hori tokiak berak, orografiak berak markatzen du hor izatea sareak. Etxalarren kasuan, segurazki beti hor izan du dire, bai. Badakita diez, sarako usategia, pare-parean daukagu, sarako usategia, eta haiek bai orain duten tokiaz gain, saiatu izan dire pixka bat mendian goitigo, eta aldatzen, bino Etxalarko kasuan mendiak berak agintzen du horri izatea sareak. Eta gaur egun kulturondare ez bilakatu da? Bai, badu izendapen hori, egi erran gainerako erraten da, eiza mota bat da ez, usoa harrapatzea du helburu, binon egia da azken hamarkada luzetan bihurtu dela gauza berezi bat, jendea unitzera kartzen duna, eta beraz ondare kultural gisa jendeak apreziatzen duna, bisitatzen duna, eta pixko bat Etxalarren izena ere zabaldu duena, ez, ezagun egin duena. Galdetu zen, orain dela 12 urte, izendapen hori, Nafarroko gobernuari galde egin zitzaion, ondare kulturalaren izendapena, eta eman zitzaion. Orduan gaur egun hori, kultur ondare gisa izendapen hori badu, eta, behintzat aitorpen hori, ez? Zer nahi gertatu ere, bertze gainerako ezi modalitateetatik pixko bat berezia dela, eta kulturalki ere bere garrantzia duela azpimarratu nahi izan da honekin. Nola zenbatzen diren? Barkatu? Nola zenbatzen diren usoak? Bai. Harrapatu ala zakutan eta biltzen dire, eta egunan bukaeran kontatzen dire, bai.
eta gukan, arbelatxo batean egunez egun idazten da, eta bai sasoiko harrapaketa osoa ere bai. Eta Uso eta txolo. batez besteko bat eginez, egunean zenbat eskuratu dezakezute. Bueno, erran bezala, badire momentu honak, eta egun usoko sareka, ez sare bakarrean, bino, hainbat sare aldi berean bota, eta egun uso harrapatzea izautu dut, bino bat ere harrapatzea ere bai, orduan aski irregularra da. Lehen urtin sasoia nahiko txarra izan duzen, haizegotik jotzen zuen haizeak 30-40 egunez haize horrekin aritu behar izan genuen, edo pairatu behar izan genuen, eta hori guretzako haiz txarra da. Eta orduan, iazko sasoian, 3 dozena harrapatu genituen egunak ziren egunik onenak. Eta aldiz, berez, bertze dozen sasoitan emaitza hori aski txarra da, ez? Eta hori, gora bera handiak badire. Orain dela 3 urte, 15 egunez bakarrik aritu ginen, aroak eta bertze arazo batzungatik ala ari behar izan genulako, eta 1000 autotik goiti harrapatu genitun sasoi osoan, ez? 15 egun horietan. Eta aldiz, lehen gurtin egon ginen egun gehiagoz, eta 10 dozena inguru bildu genuen, agitz gora bera handiak badire. Eta zerk baldintzatzen du hori, haizeak? Gure kasuan, haizegoa aipatu dut, bertze mendi batzutan, den kokapenan gatikan, haizegoak ez du kalterik egiten, alderantziz izan daiteke, haizego egunetan, justu toki horietara jodatia osoa, gure kasuan, zuzen da lepo hori iparretik gora. Orduan, haizea erabat kontra muturrez baldin du, zaila da hortik jokatzea, gure lepotik bertatik jokatzea. Eta hortik jokatuta ere, beti haizea sumatzen badu hemen erten den bezala, mokoan sumatzen baldin badu haizea, beti mantxogo heldu da, eta mantxogo baldin badator, edozein mugimendu edo arrisku atzemateko erraxago, eta guretzat bera sarean sartzeko zailago, hori da gure kasuan zera handiena. Bertze usategi batzutan, Sibero aldekoan adibidez, haizegoakin gozatzen dire, lehen gurtin emaitza egitzenak izan zituzten. Orduan toki bakoitzak badu bere abantaila edo alde txarra. Gu golakotan ospatzen dugu, bertze usategien emaitza ona, ez? Pixko bat, azkenen guetza garrantzitsuena usategiak bizirik izatea da, guk ardura hartu dugu gure herrikoa bizirik mantentzeko, gure emaitza urte batin txarrago izan tare, usategiak oro har, aintzinirat segitzen dutela. Zergatik hasi zineten egun hau ospatzen, ze usategien eguneaz gain, eiza denboraldi horretan tradizio ikusteko aukera dago, egiten duzue, baina zergatik egun zehatz hori? Bai, gure jarduera irekia da, prestatua da saretokia jendea hartzeko, eta pixko bat bi jarduerak, hau da, usoren harrapaketa eta jendeen bisitak, oreka batean emanalizateko prestatuak gara. Bertara joten direnei respetua eskatzen zaie, isiltasuna behar den momentuan, eta holako goza, baina, prestatuak gara jendeari gure jarduera gozatzea eskaintzeko. Orduan, sasoian zehar, etortzen da jendea, eta badauka hori ezagutzeko aukera. Horrez gain ikusten genuen, azkenan jendea bizitan datorrenean, amiztan gu lanean gaude, toki batzuk igual debekatua da sartzea eragotziko lukelako harrapaketa bera, orduan egun beresi bat egitea horretarako, ospakizun bat da, sar eta etxalarko usazaleak elkarrekin egiten dugun ospakizun bat, eta tartean gure jarduera batzuk erakusteko edo agertzeko aukera. Makila egite erakustaldia egiten da, makila botatze txapelketa ere bai, finean, lehen errandu bezala, kulturrondare bezala ulertzen dugunez guk, jendeari hori ezagutzeko eta hurbiltzeko aukera bat bezala. Horren arira, Lizarietako itun bat sortu zen duela asko, ez? Zer dio itun honek? Jarduera hau, Txalar eta Sarako lurretan ematen denez, bi herrien arteko harremana beharrezkoa da, ezinbertzekoa da.
eta aspalditik badire itunak, horri txolan gordetzen dugu 1975 urtekoa, eta beti aipatzen da, lehenagotik heldu den ituna dela. 2011an egin zena, pixko bat aintzineko itun guzi horiek hartu, oinarria eta pixka bat finkatu, eta dena bildu egin zen, gaur egun eratua. Eta hori da orain sinatzen den ituna. Lehenagotik, aspalitik beti heldu diren horien, eraberritze bat edo, baina oinarrian lehenagotik heldu den hori berresten duena. Eta zer dago horren oinarrian edo, lehen erranduan bezala, saretokia etxalarren dago, baina abatariak sarako lurretan gaude. Orduan, sarako herriak onartzen du etxalarko abatariak saretara usua biltzeko bere lurretan izatea. Horren ordainetan ematen zaio usazale bakotxak biltzen duenan hainbertzekoa. Usazaleak biltzen duena da, usoen harrapaketa orokorra iten denean, gero banatzen da 12 lagunen artean. Hainbertzeko bat, etxalarko herriak eman behar dio sarako herriari. Eta, horrez gain, nola saretokian inguruan eizia, eskopeta eizia ere badagon, badire sarako iztariak, badire etxalarko iztariak, eta pixkot eremu horren antolaketa edo zehazten da ere hitzarmen horretan. Egaten aldugu, puzle haiz konplexu bat dela, hor badire sujeto edo agentea unitz, usazaleen jarduera hor dago erdi-erdian, binon, jendea unitzen onurarako edo jendea unitz gozatzen da mendi hortako jardueraz, eta beraz, hitzarmen hori da pixkot hori dena ekontzen duna. Nori zuzendutako eguna esango zenuke dela? Ze profil motatako jendea joaten da normalen? Erranen nuke denetarik etortzen da mendizalea, oinez etortzen da jendea honitz, beratik, etxalartik, saraldetik ere pentsatzen dut, sara, urrun xamar da herria hortik, baina pentsatzen dut oinez etorriko del baten bat, gero familiak aurrekin ere bai, oinez edo ez, baina familia aurrekin ere ikusten dugu haunitz, orduan eguraldia laguntzen badu, aro ederra baldin bada, han goiza eguna pasatzeko toki ederra da. Aurrentzako gainera gaztelu puzgarri bai hartzen dugu, beraz, aurrak aski gustora egoten direan. Gero, nola ez, bi herritako usazalik eta herritarrak ere bai. Azkenin lotura bat bada, bi herrien artean mugaz gaindi, eta lotura hori mantentzeko edo topagune ederra izaten da izagitako besta hau. Saratik etortzen da jende haunitz, txalartik ere nik uste gerota gehiago, eta hola esen erraren nuke, bi herrien arteko topagune bat dela. Ikusten duzu urtero jendea errepikatzen duela? Bai. Hau, besta hau, hitzarmena sinatu zen 2011an, 2012an hasi zen ja bazkaria egiten. Eta geroz eta jende gehiago, eta azken erranen nuke, bi urtez ez da egin, hori pandemia eta historio, azken 6 urtetan edo mantentzen da 300 lagunen inguruan bazkari hori, bai. Eta urteroko hitzordua bihurtu dela ere, haunitzentzako bai. Konta iguzu pixka eta urtengo iraiaren 24ko egitaraua, 10etan hasiko da, ez? Bai, gure artean egaten dugun bezala, ongi martxatzen duenez, zertarako aldatu eta egitaraua urtero berdintxua da. Artisau edo bertako ekoizleen azoka egiten da goizean zehar, ondotik 10 herritan hasten da bota luze partida, bi herrien artekoa ere, Sara eta Etxalarrek badituzte beren bota luzeko taldeak. Hau, agian jakinen duzen, nien erranen dut, pilota modalidade bat da, bota luze, aintzinakoa, eta mendiko modalidadea da. Hau da, frontoirik edo espreski horretarako prestatutako plazarik ezten tokian, aritzeko moduko modalitate bat, pilota modalitate bat. Aski galdua egontzen hau ere, berreskuratu da, eta inguruko hainbat herritan badire taldeak, tartean Etxalarren, segurazki Lizaitako bestaren arira sortutako taldea. Eta urtean zehar egiten dituzte beraien partiduak eta beraien bestak. Orduan, bota luze partida erran bezala, ondotik makila botatxe txapelketa, aurten berrikuntza bezala, aurreri ere eskeniko zaie
txapelketan parte hartzeko aukera, orain arte gazteak adin batetik goitikoak aritu dire, aurten aurrak ere animatuko ditugu horretara. Ondotik 12:30 izaten da sinadura ekitaldia, eta jarraian bazkaria eginen dugu. Bazkaria musika zalaitua izanen da. Eta arratsaldin, tresna zaharren erakusketa egiten du ere bai urtero lagun batek, plaza handi bat plantatzen du tresna zaharren erakusketakin, eta arratsaldean tresna horietako batzuk martxan jartzen dire, herri kirolak egiteko aukera izaten baita, bazkal ondotik. Indarrak ongi hartu eta jarduera hortan. Eta nola egiten da, aipatu duzu makila botatzeko txapelketa hori, nola egiten da? Han bada, Lizaitatik eta Mendikarri aldera, Lizaitako plazatik edo zelaigunetik bertan espresindako abat, egurrezko altuera eman zaion toki bat, eta handik botatzen dire makilak, abata hori hortako egina izan du da, txapelketa horrentzako. Eta gero azpikaldian, belatian dauden jendiak, neurtzen dute, botaldi bakoitzak zenbateraino urrun ailetu den, eta horren arabera markatzen da puntuazioa eta irabazlea eta bigarren saria. Eta orduan egun horretan ez da egiten usoen harrapaketa? Ez. Oraindik usoan iragaitea ez delako hasi, posible da igual txolonbaren bat edo pasatu izana, baina erran bezala gu urrian bat arte ezkara prestatzen, eta ez egun hortan ezin da ikusi, beti erraten dugu, sasoian etortzera gonbidatu zaretela denak hori zenean jarduera ezagutzeko. Eta bazkaria non euskuratu daitezke etiketak eta noiz arte? Bai, ohiko tokietan jarritugu eta ondoko astelena izanen da azkeneko eguna. Saran bada herriko edantegian eta pleka trinketean, Lizaietan bertan hor dago ostatuan eta Lizaieta bentan, eta hemen Etxalarren herrian, Elutxa ostatuan, herriko ostatuan eta herriko okindegian. Txartelak 28 eurotan jarritugu salgai aurten, erran bezala astelena izanen da azken eguna, eta hortik goiti eskuratu nahi duenak, 33 eurotan egunean bertan ere posible izanen du bazkalera sartzea. Nortzuk antolatzen duzu egun hau? Udalaren laguntza jasotzen duzu edo zerbait? Bi herritako usazaleak gara antolatzen dugunak, gero azpiegiturei dagokienez eta laguntza eskatzen dugu bi herritako udaleri eta ematen digute. Sarako udalaren kasuan ekartzen du animaleko karpa bat, bertan uri eginta ere bazkaltzeko aukera eskaintzen duena, eskerrak karpa hori hor dela, bertzela mendian zingo genuke zuraski bestau egin. Horrez gain mailak aulkiak eta behar dugun guzia ere eskaintzen digute. Eta Etxalarko udalari galdetzen dizkiogu mai eta aulki kopuru gehiena Etxalartik hartzen dugu. Horrez gain argindarra eta bertzelako azpiegiturari dagozkion laguntza eskatzen dugu eta bai, ematen digute. Kuriositate hutsak, gero uso horiekin zer egiten duzue? Gehienak, orain arte dugu izatu duguna, gehienak saldu iten dire jateko. Izaten alda jatetxetara, edo izaten alda banaka bakoitzak bere etxera eramateko. Eta azken urteetan, bada erabilera edo baliatzen den zera berri bat ere, txolomaren kasuan, ornitologoek eta diotenez, bere populazioa edo nabarmen jautsi da azken hamarkadetan, eta orduan nahi izan dute gure harrapaketa hori baliatu aztertzeko txoloma hegaztiaren iragaitea. Orduan, guk harrapatutakoa sareetan bizirik eskatzen digu, egiten dute eraztuna jarri, neurtu eta laxatu. Eta orduan, gero eskatzen dute, norbaitek eraztundutako bat harrapatu ezkero, abisua emateko, orduan jakiten aldute ze ibilbide egiten duen, eta pixko bat guk sareetan harrapatzen ditugun txolomak baliatzen dire espezie horren azterketa egiteko. Eta imaginatzen dut badagola jendea tradizio honen aurka dagoela, ez? Animaliak erabilita eta holan.
Bai, iritsi izan dire animalia zale edo gizartako elkartetan edo gizartako jendeak iritsi izan dire. Gutun bidez eta ere bai kexak larazi dituzte. Baina, guk erraten duguna da, usoa naturalki badoa, uso hori ongi bizitu da, eta momentu batean harrapatzen dugu eta jateko, ez? Bertze edozein jarduera elikadurara bideratua den bezala, eta, usoari jotzen den uso guzia harrapatu egiten dugu, ez? Ez da galtzen, gero baliatzen da, biltzen den guzia, eta guk ulertzen dugu pixko bat naturakin, gure hemen herrietan, menditsua diren herri hauetan behintzat, naturakin badago harreman zuzen bat, ez? Bai naturako lehengai edo animaliak edo harrapatzeko orduan, edo bai baserrietan ere abereak hazteko orduan. Orduan, guretzat hori naturala da, jateko zerbait ere biltzea, ez? Aldiz, iruditzen zaigu batzuk urrun daudela hori ulertzetik, eta intentzio baldin badute ulertzeko, etorri eta guk gustu handiz azalduko dugu. Bai erranen dut, Lizaietako lepoan, usateita dagoen lepoaren ondoan, ornitologoak egoten direla, 1985 urteaz geroztik urtero bolondresak diren txori hegazti begiraleak hor egoten direla, eta hoiekin harreman agitzona dugula. Eta, biztan da, beraiek hegaztizaleak direna, egun guzia horre ematen dute hegaztiei begira, pasioa handi bat badute hegaztientzat, beraiek ulertzen dute gurea ez dela naturari kalte egiten dion jarduera bat, baizik hainbertzen mendetan iraunduen gauza bat, badela oreka bat, ez? Naturakin jokoan oreka bat badela. Eta, horrek guri pixkot ematen digu indarra ere bai, ez? Kritika zale horien aintzinean, badugu zer erran edo hurbilduta ezagutzen duenak jarduera, seguraski bertze pentsamendu batekin ulertuko duela egiten duguna. Hori jendea animatuko dugu usatietako tradizioaren besta horretara joatea edo sasoi horretan etxalartik pasatzera eta Jasone plazer bat izan da hemen zu izatea, disfrutatu irailaren 24ean eta geldeitzen den guztiaz eta mila esker berriro ere. Eskerrik asko zuri, egitan, zure galderen bidez eta dena asmatu duzu aitzongi guk kontatu nahi genuna kontatzeko, eta noski gonbiatu zarete tortzeko irailean 24an edo urrian batetik aintzinera ere nahi duzuenean. Mila esker benetan. Zuri, ongizan, aio. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun. Gaur ostarteak zabalduko dira eta temperaturak gora egingo du. Goizean goiz hodei asko izango ditugu oraindik eta ez dugu baztertzen kostaldean zirimiri pixka bat egitea. Baina goizak aurrera egin ahala ostarteak zabalduko dira eta egunaren erdialdeko orduetarako nahiko ugariak izango dira. Egunaren bigarren zatia nahiko eguzkitsua izango da. Pirinioetako zenbait lekutan bero hodeiak sor daitezke. Temperaturak gora egingo du eta maksimoak 24 eta 28 graduren bueltakoak izango dira. Ekialdeko haizea ibiliko da. Ostiralean temperaturak gora egingo du Kantauri isurialdean eta arratsaldetik aurrera trumoi ekaitzak lehar daitezke. Egunaren lehen partean ostarteak izango ditugu, goi-hodeiekin eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da, ondorioz temperatura 30 gradutik gora igoko da Kantauri isurialdeko leku askotan. Hegoaldean tenperaturak apur bat behera egin dezake. Arratsaldetik aurrera ezegonkortasuna areagotuko da eta zaparrada trumoitsuak bota ditzakean hemenka. Gainera, txingorra ere bota dezake. Ongi etorri gaurkoan Katxalin Barber dauka gurekin, Nafarroako Nekazal Produkzio Ekologikoaren Kontseiluko komunikazio arduraduna. Arratsaldeon, Katxalin, zer moduz? Arratsaldeon, zer moduz? Ongi etorri. Irailaren 15-tik 17, beraz bihartik aurrera, Noaingo Zentzumenen parkean
Hirugarren aldiz, egongo da Nafarroako 8. azoka ekologikoa, erkidego osoko elikagai ekologikoen azokarik handiena, eta Nafarroko produktu ekologikoen erakusketaz eta salmentaz gain, egonen dira tailerrak, bi eskuko dastatzeak, haurrentzako jarduerak, gastronomia ekologikoa eta antzerki emanaldiak. Baina azokarekin abiatu aurretik, konta iguzu pixkat zertan datzan edo zer den Nafarroko nekazal produkzio ekologikoaren kontseilu hau. Hori da, ZPAEN-en egiten duguna da Nafarroako ekoizpen ekologiko guztia ziurtatu. Orduan, erakundea 1986an sortu zen, orain dela 2 urte gure 25. urteurrena egin zuen, eta, da Nafarroko elikagai, esan bezala, Nafarroko elikagai ekologiko guztiak ziurtatzen duen erakundea. Hau da, alde batetik badugu, hori ziurtapen saila, eta hor badaude gure, teknikariak joaten direla, ekologikoan aritzen diren ekoizle eta operadore guztien gana, eta, ziurtatzen dute, azkenean haien elaboratze modua, Europatik datorren araudi ekologiko bat betetzen duela. Eta gero bestalde ere badugu promozio eta sustapen saila, eta horretan ari garena da azokak egiten, biharkoa bezala, eta baita ere beste ekitaldi eta sentsibilizazio ekintzak, elikadura osasungarri eta jasangarriaren bidean. Ze helburu ditu kontseilu edo erakunde honek? Azkenean helburua da alde batetik gero eta nekazari eta beltzain gehiagok ekologikoan ekoiztea. Egia da hasi ginenetik sektore ekologikoak aurrera pausu handiak eta asko hazi dela. Hasieran imaginazazu hasi ginen 60 bat nekazariekin, eta orain ja 800 baino gehiago gaude, ez? Orduan, baina dena den oraindik badaude, gure helburua da askoz gehiago egitea eta Nafarroako azalera ekologikoa jarraitzen sustatzea eta handitzea. Orduan, alde batetik hori, eta gero bestalde ere, ekoizleentzat merkaturatze bideak finkatzea, egitea, zok izan daiteke horrelako erraminta bat, eta gero bestalde sentsibilizazio ekintzak ere gizartearentzat, pixka zergatik den garrantzitsua elikagai ekologikoak hartzea, zergatik ere bertakoak, zergatik sasoikoak, zergatik freskoak, eta horretan ari gara bai. Asteburu honetako azoka 8. da, ez? 8. edizioa. Nori zuzendutako azoka da hau? Egia esan egiten dugu, Nafarroa osoarentzat dago zuzenduta. Saiatzen gara, hori, izatea alde batetik, familientzat edo aurrentzat badago gune handi bat, baina baita ere, heldu eta handientzat badaude ere jarduerak. Orduan merkatuaz gain, merkatua da, bagian zentrala, ez, edo hortik sortzen da dena. Aurten 30 postu baino gehiagok parte hartuko dute, baina gero horrez gain ere, hori, aurrentzako zonaldean egonen da, tailerrekin, eta gero baita ere helduentzat saskigintza tailerra, sendabelarren tailerra, zentzumenen parkean ere bisita gidatuak. Gaur bertan arratsaldeko 7 izanen dugu antzerki foro bat, mankomunitatearen egoitzan, elikadura burujabetzaren inguruan, eta egia esan, nik uste dut publiko eta gustu guztietarako ekintzak egiten ditugula, bai. Zergatik hasi zineten azoka hau antolatzen? Bai. Nik uste dut bazegoen bai sektorean behar izan bat, ez? Haien elikagaiak eta ezagutarazteko, eta baita ere Nafarroan ezen
azoka hau bezalako, bueno, ez zen existitzen hau, ez? Eta bat zegoen ikuste dut behar izan bat eta gogo bat, hori erakusteko zer egiten zen ekologikoan, ez? Orain askoz gehiago entzuten da ekologikoari buruz, baina lehen ez? Orduan izan zen, apustu garbia, elikagai ekologikoak ezagutarazteko, baita ere ekoizleak, ez? Nortzuk ekoizten dute, eta non, eta nola, eta bueno, horren inguruan azoka handi bat antolatzeko. Orduan, lehenengo 5 urteak egin genituen azoka egin zen Iruñan bertan, autobus geltoki zaharrean, eta, bueno, hau da ja 3. urtea egiten dugula Noaingo Zentzumenen parkean, bai. Orduan, parkean egiteak eta aire librean egiteak ere, baldintzatzen gaitu, eguraldiarengatik, eta orain ari gara horrela ea zer eginen duen asteburu honetan, baina bueno, baita ere beste gauza bat da aire liberan egitean eta espazio gehiago daukagu eta bueno, ez dakit ezagutzen duzuen, baina bueno, oso polita da, Zentzumenen parkea. Hori da, zergatik erabaki zenuten aldaketa hori autobus geltokitik Zentzumenen parkera? Bueno, justu izan zen COVID garaia eta bueno, pentsatu genuen ere bueno, aire librean egitean, ez? Eta horrelako parke batean askoz hobeto zegoela, eremu itxi batean baino. Orduan hor baloratu genituen hainbat aukera eta haien artean Noaingo Zentzumenen parkea atera zen eta bueno, egia esan udalarekin ere kontaktatu genuen eta oso, bueno, harreman ona izan dugu eta haiek ere, bueno, nik uste dut oso pozik daudela bertan egiteaz eta noainera eramateaz Nafarroako azoka ekologikoa eta bai, horregatik eta ordutik, bueno, hor gaude, bai. Eta azoka zuen erakundeak antolatzen du bakarrik edo beste erakundeen laguntza jasotzen du? Ez, gure erakundeak antolatzen du, bai. Zuen erakundea. Eta nortzuk parte hartuko dute azokan? Kontatu diguzu 30 postu baino gehiago izanen direla, nola egiten duzue postu horien aukeraketa edo? Bueno, egia esan gomidatzen dugu Nafarroako ekoizle ekologiko guztiei. Hau da, gure bezero edo gure operadore guztiei aukera dute bertan parte hartzeko. Eta, bueno, gehienak esan bezala Nafarrokoak dira, Nafarroan ekoizten dituzte haien elikagai ekologikoak, eta, bueno, behin gure operadorei eta ekoizlei gonbidatuta, gero, bueno, plazak edo lekuak baldin badaude, beste autonomia erkidegoko ekoizle ekologikoak ere gonbidatzen ditugu. Orduan, bai? Bai. Nafarrokoak izanen dira, eta, bueno, izanen ditugun ikuste dut, pixkat, sektore guztietakoak, bai egonen da, barazki ekologikoak, ardoa, pastak, ogia, olioa, gazta, estekiak ere, marmeladak, uste dut pixka denetarik egia esan bai sektore ekologikoan badago barietate eta dibertsitate handia eta horren lagin handi bat egonen da ikusgai asteburu honetan bihartik aurrera. Eta ze baldintza bete behar dituzte postu horiek izan alizateko? Osea, jartzen dituzte baldintzaren bat? Ekologikoan ekoiztea, hori da. Bai, hori da. Bai. Azkenean gure erakundea garantizatzen duena da, norbaitek, enpresa batek, ekoizle batek, ekologikoan egiten duela, eta horretarako ematen da ziurtagiri bat, eta logotipo moduko bat, seio bat, ez dakit ikusi duzuen hori Eurorria, justo hemen ateratzen dena, eta orduan azkenean da hori. Eta horrek ziurtatzen du modu batean eta araudi baten arabera ekoiztu dela elikagai hori eta ekologikoa dela eta zuela erabili beste kontu batzuk. Eta enpresek hor postua izateagatik edo partikularrek ordaindu behar dute? Bai, tasa bat ordaintzen da hori, bai, azkenean guk eskintzen diogu, asteburu osoan, ostiral arratsaldetik, larun bat egun osoan eta igandeko goizean, bertan karpa bat, mahaiak eta merkatu oso bat, orduan bai, zertxo bait ordaintzen da.
Konta iguzu pixkat hiru egun hauen egitaraua azokaz gain. Bale, esan bezala, gaur osteguna, hasiko gara arratsaldeko 7:00 izanen dugu mankomunitatearen egoitza berrian, Salestarren eraikinean antzerki foro bat. Antzerki foroa, Bielai Tierra eta El Mar del Norte teatro konpainiek egin dute, eta elikadura burujabetzaren inguruan izanen da, orduan, deitzen diote teatro foroa, ze, izango da bai estena bat 30 minututakoa, baina, gero asmoa da, bertaratzen direnek ere parte hartzea foroan, eta, aktoreen elkarrizketa bat izatea ere, ikusleekin, eta egia esan oso itxura ona du, eta zer moduz joaten den arratsalde honetan. Beti egiten dugu, azoka beti ostiraletan hasten da, baina beti saiatzen gara, aldez aurretik horrelako, jarduera bat egitea, edo horrela baita ere, azoka promozionatzeko. Orduan hori gaur izanen da, eta gero bihar 5:00 aurrera, azokari hasiera emanen zaio. Orduan, bihar badugu saskigintza tailer bat, dagoeneko ia egia esan jarduera guztiak beteta daude, baina, saskigintza tailer bat izanen dugu, baita ere, arratsalde osoan egonen da musika animazioa, DJ-ak, bihar la txikatekila etortzen da, aurrentzako gunea ere bihartik arratsaldetik irekita egonen da, eta txikizuku tailerra ere izanen dute. Gero bestalde egun guztietan, hori zuk lehen aipatu duzun bezala, ekoizletika ora dastaketak antolatu ditugu geltokirekin, eta injustu bihar izanen da, ardoa, Betitzu behien estekiak, eta Idiazabal Gazta ekologikoa dastatuko da, guztia da doakoa. Hori, eta esan bezala, geltokirekin ere gastronomia gune bat jarri dugu Zentzumenen parkean, eta asteburu osoan aukera egonen da, elikagai ekologikoak bertan ere dastatzeko, eta bai edari ekologikoa dastatzeko ere. Bai. Hori ostiralean gero larun batean, egun osoan izan dugu azoka, bai goizez eta arratsaldez, eta nabarmentzekoa ere izanen da, abeltzaintza erakusketa ere izanen dugu egun osoan, hau egiten dugu Xuberoa baserri eskolarekin, eta bertako abeltzaintza arrazak ekarriko dituzte, eta esan ongi dago joan den urtean ere haiekin egin genuen. Eta gero bestaldere zirku tailerra izanen dugu, txikientzat, baita ere bisita gidatua Zentzumenen parkera. Zentzumenen parkea oso handia da, 25.000 metro karratu baino gehiago ditu, eta egia esan ezagutzen baduzu, eta ikusten baituzu txoko guztiak, badago asko zer esana, eta ezagutzeko orduan hori egiten dugu Noaingo udaletxearekin batera, eta haiek ere erakusten dituzte. Gero ere, larun bat goizean izanen dugu liburu aurkezpen bat, Bielai Tierra en ruta, liburuaren aurkezpena. Bielai Tierra Zaragozako kolektibo bat da, eta haiek orain dela urte batzuk, bizikletan bisitatu zituzten, estatuko hainbat ekimen ekologiko, eta, Nafarroatik ere pasatu ziren, eta Nafarroatik hainbat, ekoizle bisitatu zituzten, eta, horiek guztiak jaso dituzte liburu batean, orduan larun batean badatuzte, aurten ere editatu dute liburua, horregatik aurkeztuko dugu, eta larun batean etorriko dira, eta, bisita horietan bisitatu zituzten ekoizleak ere, bertaratuko dira, orduan ikustu dut ere, giro polita gonen dela, eta aktibitate bai polita. Eta gero ere showcooking bat izanen dugu, Goizaiz Gasakari gastrotekako sukaldariarekin, berare da gure ekotxefa edo deitu diogu, eta hainbat gunetan ari gara berarekin showcookinak egiten, eta berak, merkatuan dauden elikagaiekin, hori prestatuko ditu plater batzuk, eta prestaratzen direnek ere doainik, dastatu dezakete.
Eta, bueno, arratsaldean ere izanen dugu sendabelarren tailerra, Natalia Gaztanekin, hau ere beteta dago, baina, bueno, berarekin egingo dugu, hori larruazalerako, krema bat, kamamila eta labandarekin, eta, bueno, txikientzat ere, txiki pintxo merienda tailerra ere izanen dugu, eta, bueno, hau egiten dugu txikiekin, eta oso ongi dago, ze joaten dira postuz merkatutik, meriendarako elikagaiak jasotzen, ez, eta ekoizleekin hitz egiten, eta, bueno, gero ja, prestatzen dute haiek, askaria, ez? Eta horrela, eta, bueno, gero ja igandean azken eguna izanen da, 11:00 ordu biterditar arte egonen gara, eta orduan hor, bueno, izango dugu ere goizetik DJak, baita ere haur jolasak, yoga familiarra, parkean, ere oso leku txegina, hola goizean egiteko, bisita gidatua Zentzumeren parkera, ekoizletik ahora dastaketak, kasu honetan muztioa, ontzgazta eta fruta dastatuko da, eta gero ere etorriko dira noaingo erraldoi eta kiliki konpartsa. Orduan, hori ja eguerdi aldera, pixka eta azokako giroa, girotzeko. 3 eguneko festa, ez, azkenin, azoka baino, antolatu zue festival moduko bat. Hori da, bai, bueno, azkenean bada egiten dugun azokarik handiena, eta baita ere, topagune oso handi bat ekoizle ekologikoen eta sektore ekologikoaren eta gizartearen artean, ez? Orduan, saiatzen garela ere izatea, hola, ludiko festiboa, ez? Edo, bai. Nola baloratu dituzu aurreko 7 urte hauek? Oso ongi atera dira, eta bai, ekoizleen aldetik oso pozik daude, esan nahi dut oso giro ona dago, baina, baita ere saltzen dute, esan nahi dut haiek ere, bere, esan bezala, hau ere egiten dugu, haientzat merkaturatze bide labur bat bezala, ez? Eta, azkenean ere hori garrantzitsua da haientzat, eta jende asko etortzen da, normalean azoka honetara, orduan bai, oso pozik daude horregatik. Eta gero bestalde, bai, publikoaren edo bertaratzen direnen artean ere beti esan digute, oso ongi dagoela, hori ekintza asko daudela, jarduera asko, eta guk ere egia esan pozik gaude. Eta egia esan, hori Zentzumeren parkean egiten dugunetik, beste gauza bada, ez egitea eremu itxi batean, baizik eta horrelako parke hain polit batean, ez? Orduan horrek ere, oso arrakastatsua egiten du. Ez dakit egunaren arabera, urtearen arabera den, baino badago produkturen bat gehien saltzen dena bestei alderatuta. Ja, ez dakit. Adibidez, posgazta izaten da gehien saltzen dena, edo barazkiak edo... Bueno, horrelako azoketan egia da gazta beti asko saltzen dela eta oso ongi dagoela, ez? Eta bai, gainera uste dut 3 gaztagile etorriko direla. Orduan bai, horrelako azoketan gazta edo ogia ere asko saltzen da, eskadenetarik, baina bai gazta bai izan daiteke beti elikagai arrakastatsu bat azoketan. Orain pixkat teorikoki zer da ekoizpen ekologiko bat? Zer da ekoizpen ekologiko bat? Bueno, bazkenean da ekoizpen eredu bat, eta baditugu alde batetik, ekoizpen konbentzionala, eta, ekoizpen ekologikoa dago araudi batera sujetua, ez? Orduan, araudi horrek esaten dizu, egin behar duzula adibidez kultiboen errotazioa, lurzorua ongi mantendu behar duzula, ezin duzula produktu kimikorik bota, badago hori araututa, pixkat ziurtatzeko, elikagai hori naturalagoa dela, ez? Edo ez duela, beste, kimikorik edo izan. Eta nola identifikatu dezakegu ekoelikagai bat edo? Bai, esan bezala lehen aipatu dudana badaukagu. Bai, hori da, logotipo ekologikoa, bada, hau, izar moduko logotipo hau, berdea da, guk orain kartelean jarri dugu horrela, baina hoize da logotipoa, bai. Orduan, logotipo hori ikusten baduzu produktu baten etiketa batean, hori egon da, norbait kontrolatu du
nola ekoiztu duen den hori eta ziurtatu du araudi honekin ekoiztu dela eta elikagai ekologikoa dela. Esango zenuke orain kontsumitzeko modua aldatu dela eta geroz eta produktu ekologiko gehiago kontsumitzen dituela jendeak? Bai, bueno, nik bai esanen nuke gero eta kontzientzia gehiago dagoela, gero eta gehiago ere ezagutzen direla, gero eta, bueno, edo behintzat hori saiatzen gara egiten, baina ez dakit baden bakarrik ingurua edo, baina bueno, bai, gero eta kontzientzia gehiago dagoela eta pentsatzen dugula ja zer dagoen elikagai baten atzean, ez? Nola ekoiztu da hau? Izan da ekoizpen intentsibo bat edo ez, edo non ekoitzi da, Nafarroan landatu dute edo produktu hau etorri da edo elikagai hau etorri da beste herrialde batetik eta pasada kamioi batean, ez dakit zenbat kilometro, ez? Horrek suposatzen duenarekin, karbonoarekin eta guzti hori orduan horren inguruan ikustu du gero eta kontzientzia gehiago dagoela, baina bueno, hala ere, sentsibilizatzen jarraitu behar dugu, bai. Ekoizle batek zer egin behar du zuen erakundeen parte izateko? Bueno, ekologikoan ekoiztu nahi baldin badu eta ziurtagiria nahi baldin badu, ona etorri behar da, orduan ona etortzen da eta hemen laguntzen diogu, alta egiten edo, inskripzioa egiten, izen ematea, eta hartun gero esplikatzen zaio, azaltzen zaio, aizu zaria baldin bazara edo gaztagia baldin bazara, begira, bete behar duzu hau, eta horrela landatu behar duzu edo horrela elaboratu behar duzu, ziurtagiria egiteko eta gero guk urtero, zertifikazio departamentukoek, urtero joaten dira, ekoizle guztiak bisitatzera eta ikustera nola ekoizten duten. Eta ze funtzio ditu orain zure buruari begira komunikazio arduradun batek? Zer egiten du? Bere eguneroko. Bueno, elkarrizketak egin, adibidez, eta gero, sare sozialak ere eraman, prentsa gabinetea, ekoizleekin, ere, laguntzea, edo, zerbait behar baldin badute, eta azkenean gure asmoa da, promozio sailekoa, hemen ditugun ekoizle guztiak ikustaraztea, ezagutaraztea, eta haien produktuak, ez? Esan nahi dut haien laguntzea, haien zerbitzuetara gaude, eta haientzako ekintzak egiten dugu, batez ere, Nafarroa mailan ezagutarazteko eta kontzientzia hori egoteko, eta gero eta elikagai ekologiko gehiago kontsumitzeko hemen, baina Nafarrokoak izatea. Hori bai, horretan ari gara lanean bai. Izatea esan bezala, hori elikagai ekologikoak, Nafarrokoak, freskoak eta sasoikoaren garrantziak, eta albada ere ekoizleengandik zuzenean eskuratzea elikagai horiek, ez? Eta orduan aurpegia jarri elikagai horiek horretarako, adibidez, antolatzen dugu azoka hau edo geltokin ere hilabetero ekomerkatua antolatzen dugu, azkenean izatea ere topagune bat, ez? Herritarren eta kontsumitzaileen artean. Hori galdetu behar nizun, azoka honetaz gain urtean zehar beste azokaren bat prestatzen dituzu edo antolatzen dituzu? Hori, esan bezala, antolatzen dugu hilabetearen lehenengo larun batean, ekomerkatua, ja daramatzagu 3 urte egiten, hilabetero horria faltari gabe, ekoizleak bertaratzen, eta 10:00 ordu bitara, baita ere hor badaukagu beste txoko bat Nafarroko elikagai ekologikoak eta ekoizleak ezagutzeko. Eta hor badute ekoizleek postu finkoa? Bai. Hor bai, normalean joaten dira, batzutan, hau ere esan bezala, ez? Sasoiko, badaude elikagai batzuk sasoikoak direla, orduan, adibidez, baratxuriak bakarrik udako hilabeteetan parte hartzen du, eta gero urtean zehar, ez dago, ez? Baina hori bai, baina gero badaude beste batzuk urte osoan daudela, eta bertara joaten direnak, bai. Eta azoka honetaz aparte, beste proiekturekin martxan zaudete? Baita ere egiten ditugu beste komunikazio ekintza batzuk, baita ere beste kanpaina bat
deitzen dela etorkizuna ekologikoa da, eta horren baitan egin ditugu hainbat bideo promozional, bai gure ekoizleei grabatzea eta haien ekoizpen modua ezagutaraztea, baina baita ere ekoizleen gain, justo ez dakit ekosistema guzti honetan edo parte hartzen duten pertsonei grabatzea eta horren baitan adibidez guretzat oso garrantzitsua da dendak, ez? Edo non saltzen dituzte ere gure bezeroek ekoizleek, dendetan, orduan denda ekologikoen sare bat ere badaukagu eta haiei ere grabatu diegu, gero ere ostalaritzarekin berdin gertatzen da eta jatetxeen iraunkorren sare bat dugu eta haiekin ere kanpaina egiten ditugu eta baita ere kontsumitzaileei, ez? Galdetzea, zergatik kontsumitzen duzu ekologikoa, ez? Zergatik ekologikoa aukeratu eta ez beste bat. Eta horren inguruan badugu esan bezala kanpaina hau, etorkizuna ekologikoa da eta bai, oso bideo politak egin ditugu. Beno, ez dakit aipatu duzun gaurko antzerkiaren ordua? Arratsaldeko 7 izanen da. Bale, gaur arratsaldeko 7 Zentzumenen parkean, ez? Zen hau izanen da Iruñeko Aldezarrean, mankomunitatearen egoitza berrian, Salestarren eraikinean, San Francisco kalea 5. Bale, eta bihartik aurrera arratsaldeko 5etan, ez? Hasiko da azoka, eta asteburu osoan zehar egonen da, beraz, Katialin plazer bat izan da hemen zu izatea, eta horrelako gauzak sustatzea. Eta espero dezagun jende asko agertzea eta produktuak saltzea, naiz eta festa giroan egon. Hori da, bai, horixe da asmoa. Mi esker, Katialin. Aio. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta hurrengo astean berriro hemen egonen gara elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.